duen erakusketaren ondotik antolatutako hitzaldi honetara. Mikel Zalbidek emango duen hitzaldi honetara. Hasteko esan behar dut, nik Mikel Zalbide duela denbora luze ezagutzen dudala. Uste lehenengo aldiz 2016-2017 urte inguru hortan elkar ezagutu genuela, Mikel Prieto lagunari esker. Eta, pixkat liluratuta dutzen ninduen bere ekarriarekin, ez? Jakituria handiko pertsona, atsegina eta gaina komunikatzaile primerakoa. Naiz eta, ni historiara bideratu da dudan ere egitekoa eta Mikelek hizkuntzalaritza edo soziolinguistikara. Duela aste gutxi batzuk bere emaila jaso nuenean, aurkezpen hau egiteko gonbita luzatuz, hau bete hortz utzi ninduen, ez nuelako espero, zeni gaian naiz aditua, eta aurkezpenak egiten ere trebezia nahiko eskasa dut. Baina, animatu egin nintzen eta alde horretatik eskerrak eman behar dizkiot Mikel Zalbideri berari, hemen gaur berarekin batera, berarekin eta Lionel Joly bere lankidearekin egoteagatik, ez? Nik gauza gutxi esango dut, Mikeli utziko diote hitza, baina bai pixkat azpimarratuko nahiko nuke Mikelek duen profil hori, ez? Euskalgintzari lotuta dago aspaldidanik, Luiar eta Uzei bezalako elkarteen sorreran parte hartu izan zuen. Euskaltzaina dugu, 2006-tik geroztik euskaltzain oso, 83-tik euskaltzain urgazle. Eta, hainbat esparru izan ditu bere jardunbidean, ez? Alde batetik, hezkuntzari lotuta, EGA, IRAL eta bestelako euskalduntze eta alfabetatze programen bultzatzaileetako bat izan da. Eta bestalde ere, honi nolait zeharka lotuta hizkuntzalaritza eta hiztegigintzan ere jardun du denbora luzez. Luiarren ondotik, zientziari lotutako euskarazko materialak prestatuz, bere garaian dakizuenez euskaraz halako materiak ikasteko 11 arazo zeuden. Mikeli zor diogu hainbatean, Mikeli eta beste askori, ekimen horiek bultzatzea eta orduan, pentsa dezakezuenez, ekarri handiko pertsona dugu gure aurrean, eta gaurkoan euskarak Donostian historiantzear izandako garapena izango du hizpide. Bereziki 18. mende erdialde hortatik, gaur egunen arte, naiz eta aurreko mendetara ere salto egingo duen, egin batean. Eta gutxi gora bera, soziolinguistika ikuspegitik edo euskararen historia sozialetik, euskararen erabilera horren aldaketak, gora berak, eta bestelako kontuak aipatuko dizkigu. Ondorioz, besterik gabe, berarekin uzten zaituztet. Eskerrik asko eta apaltasunez, ohiduen apaltasunez, aurkeztu du bere burua Jagok, hizkuntza kontuan ez dakila ze asko, historian zerbait bai, historian doktore da, eta Gipuzkoako kontuetan espezialista, gaur espezialista autorizatu handietako bat. Eta gainea, Erdiaroko kontukin hasi eta berbizkunde garaira artekoetan bederen, hemengo hizkuntza kontuak ere gutxik bestela aztertu eta hainbat gauzatan eraberritu ditu. Lehendik Mujika Tarrenda, baina 100 urteko ikertzaileen garaitik genituen ikusmoldeak eraberritzen ari da. Ez aurrekoak kritikatzeagatik, baizik eta bitartean eskuratu eta arakatu dituen hainbat eta hainbat dokumenturen argitan gauzak lehen uste bezala
justu bezala ez direla geota garbiago dagoelako berari eskerrak. Beraz, profesional goimailakoa izateaz gainera, hizkuntza eta gizarte nexo horretan zer esana eta zer erakutsia. Nirekin dut baita ere, Euskaltzaindian, Euskararen historia sozialaren programaren barruan, teknikari aditu dugun Proventzako Euskalduna. Lionel Joly, ikusiko duzuenez, gu bezala moldatzen da euskaraz, eta hortaz aparte, soziolinguistikan aparteko formazioa du. Guztiok ez gara soziolinguistika kontutan Sorbonan doktoratu, beha bai. Besterik gabe gaurko kontu hauei, gaurko hala esaten uzten badiazue, berritxuketa saio honi hasiera emango genioke. Bertako Santelmoko gai hauetan arduradun dugun Arkaitz Oleari, beraz Santelmori eta hala dagokio neurrian Donostiako udalari eskerrak eman nahi dizkiet, nirekin akordatu izanagatik, nik ez nuen etortzeko asmorik, aspaldi honetan erretiratuta nago, nire lagun batek esateu, personak adin batetik aurrea, baserritarrek irile egin egiteuten bezala, egiten jakin behar deula, perra kendu eta larrea joan. Eta ni ja ustez perra kendu eta larrea jundan egon, baina hala ere berriro hemen zuen aurrera etortzeko parada gertatu zait eta hala etorri naiz. Beraz, kontua gutxi gora bera hau da. Donostian ze hizkuntza egin dira? Galdera da, no. Nola hitzez ala idatziz, dabar. Honek, 100 orduko ikastaro batentzako gaia emango luke eta badago gaia. Guk hau ordu bete, ordu eta laurdenean azaldu nahi izango dugu gaingiroki, eta beraz, barkatu sinplekeria gehiegi esaten badut. Esan dezagun, lehenengo zatia, erromatarren garaitik, zerbait esategatik, 0 urtetik, hankapuntiaka pasako deula, bestela, ezen nuke astirik. Eta zentratuko gara dokumentazio hobea, nolabait modu egingo ditu hemen. Faseak, aldiak, periodoak, 8 bat periodo hartuko ditugu, lehenengoa periodoa baino gehiago, Matuzalen baino luzeagoko aldia dela gogoan izanik. Esan bezala, azalpenaren oinarrian, Euskaltzaindian, Euskararen historia sozialaren programan, EHS programan, 2007-2008-tik, lanean ari garen dokumentazio bilketa handi jasotako materialak dira. Ez geha, guain korrika eta presaka gauza nun bilatuko begiratzen hasi. Lionelek eraman du horren pisu nagusia eta hala itortu eta eskertu nahi diot. Perspektiba historikoaren bermea, Iago Irixoak emango digu, ni gehiegi behar ez dan lekuan ausartzen naizela eta patinatzen hasten naizela ikusten duenean, beak ohi duen modua. Donostien, dabar, hau nik uste holandar batek edo egina dela, eta hor Donostia ikusten da, ez da? Hor ikusten dezue, seguru asko, ezakit nik hemen hau, bai, hor portua, ikusten dezue hor portua. Eta gero Donostia ikusten dezue. Eliza bat handia, Santa Maria, beste bat arrokak ilunpetuta daukana ez, hemen dago, San Bizente, eta tartean, museo inguru hau, eta erabat arresiz inguratuta dago Donostia. Hau 16. mendean da, 1560 inguruan. Arresiz inguratutako hiri bada. Ez da hiri libre bat, baizik eta garai hartan beste asko bezala, arresiz inguratua. Kanpoa ere berea zan, eta kanpoa lehen oso handia zuen.
esan dezagun, illa ondarrabitik hori joaino, eta hori dana beriazu, baina geho mehartu joan zen, baina hala ere terreno handi zitun murale horietatik kanpora. Donostiak nagusiki hizkuntza kontuak entenditzeko bi leku ditu. Bat, harresi barrua, entenditzeko gaurko parte zaharra. Gaurko parte zaharra zen orduko kalea, orduko nukleo urbanoa. Eta gero zegoen hortik kanpokoa. Eta hortik kanpoa, ez zeon kaleik, ez zeon nukleo urbanoik. Kaleak eta ermitak eta konbentuk, baina besteik ez. Basarriak esan nahi nuen. Bueno, orduan, hau 16. mendea den bezala, 17. ikusiko deu gauzak antzera direla, portua onditu. Eta hor ikusten dan, zehai, arresiari hemen kubo imperial erantzi diote eta beste muralla batzuk ere jarri dizkiote gerra kontuan defensarako. Baina gainerakoan ikustazue, hemen urumea ikusten dela, eta eskubira berehala mendiak azten diela. Mendiak ez daude ulian, lehenagotik ere mendia da. Bueno, urrengo mendera pasatzen bagara, hau ja, ez, 18. faltako da, igual. Bueno, berdin du. 1813ko argazkia, kuadroa da hau, Donostia erabat erre zan urtekoa. Bakizue, abuztuaren 31an erre kiskali txikitu eta desagertu zela hiria, ez da lehenengo aldiz Donostia erretze zana, batzuentzat 6. errealdia zan hau, beste batzuentzat 9. eta beste batzuentzat partziala kontatuz 12. baina hau izan zen handiena. Hemen oraindik oso-osori dago aurreko mendeetako hiria. Murallak ez dira aldatu. Herria oraindik barruan dago, 1863an. Bitartean herria txikitu da, erre da, suntsitu da, baina murallak lehengo lekuan jarri utzi dituzte. Herria barruan bizi da. Orain, hau da herria baino 3 urte ez. Gaizkiarin ez. Uazan, herria erre, baino hilabete batzu lehenagokoak, hau da, herria erre, baina oraindik murallak zuti daude. Ikusten dezue lehengo lekun daudela murallak, harresiak, edo bertakoek itxuraz esaten zuten bezala murruak oraindik lehengo lekuan daude. Hori 73an, baina 74an bi gauza funtsezko gertatzen dira Donostiarentzat. Bat, trena iristen da. Horrek gauza asko aldatu du Europan, hemen bai. Eta bi, urte berean erabakitzen da, harresiak bote egin behar diela eta herria zabaldu egin behar dela. Kuadro hontan ikusten badezue, lehen harresia zan lekuan orain zer da? Bulebarra. Oraingo bulebarra da lehen harresiak ziren espazioa. Eta hori izan, hemen zeuden harresiak, hemen eta hor, eta kuadrante osoan, eta ja hor Kortazarren ensantxea hasten da, hemen ikusten duzue ja avenida, hemen ja ikusten da Donostia zabaltzen ari dela. Hau 1880 inguruan da, oraindik Buen Pastorrik ez dago, oraindik San Martin kaleik ez dago, baina ja zabaltzen ari da. Hemen, ja, hau, 1910 inguruan da, ja ikustazue, hemen dago bulebarra, hemen dago avenida, zubiak ere egiten ari dira, hemen Buen Pastoria eginda, eta Donostia iristen ari da noa, gaurko Bella Sartes ingurura. Donostia araño zabaltzen ari da. Zabalkundea 1913an amaituko da Centenario, Plaza del Centenario horregati dago, Donostia erre zaneko 100. urtean araño iristen da Donostia. Segi. Eta orain ikus ditzagun garai hartako argazkiak. Hau 1927 baino lehenagokoa da. Ze antzematen dezue hemen. Hau nundik ateatako argazkia da. Gutxi gora bera, oaingo San Juan de Dios. Gainetik, errondo gainetik. Eta Urumea nundi dijoa? Urumea Paseo de Errondoti dijoa. Hemen dagoen baserria hau Santillo da. Hau, oain, Catalina de Erauso kalea da, hau.
Hau. Eta hemen beste basarri bat dago. Hori nola zan portu edo, bueno, beste euskal izen batzun basarri honek, hau, hemengo hau, Etxeberri izan, hori errota txiki izan, errota zan, marea errota, marea goran deposituak bete, eta geho marea jeste zanean, errota moduan lan egin. Bueno, behi da nundi da bilen, oain pasa handik urte gutxira. Ikusten, hemen, itxi eginda urumea, eta oain, zea, Etxeberri alde honta gehatua. Oain, Mundaiz aldetik, dijoa ibaia. Hauek ja lehortzen hasi dia, hemen ze esanik ez, Katalina de Erauso inguruan, baina lehen hemen txalupak pasatzen zian honea, aurreko argazkian txalupak hor ikusteia, oain ja bidetxo bat badaukate. Pasa hurrengoa. Hemen ja aurrera goaz, eta 1927 eta 40 bitarte hortan, hemen ja Sancho el Sabio egin dute, horretarako bota dute, hemen, berdin du, bota dute Etxeberri, hemen Pio Amabiko plaza borobila egiten nahi dia, hor beste baserria bota dute, oaindik Santillo, oaindik biziri dago. Bueno, ikusten dezue, Donostia, guk oain ezagutzen dugun Donostia nahiko berria dela. 1864 urtera arte, hasieran bulebar arte zan. Pasa. Hau, ja, oaingoa da, varianteak eta gauzak, eta, bueno, ja, hau zabaldu eginda. Segi. Bueno, orduan, oain az gaitezen, Donostian bi gauza egon direla ikusi dugu bat. Kalea esate zenean euskeraz bi adierazien bat, kale, eta bestea zen nukleo urbano. Bai, alaba gaztena kalea eskondudek, esate zanean, ez zuen esan nahi kalean, denda eta oea jartzezunik eta ez, zan al nukleo urbano. Kalea zan bulebarretik, hau, partezarra. Eta bestia zan basarri, eta basarritarrak zian, kalean bizi etzienak. Jendea bizi zian, zema bizi zan gutxi gora bera 1700-1800ean, gutxi gora bera 10.000 lagun. 10.000 hoitatik gutxi gora bera 5.000 muralla barruan, eta gutxi gora bera murallatik kanpora. Murallatik kanpora nola 5.000, bai, baserri zian, baina zenbat, bueno, hor, segun nor irakurtzen dezun, datu diferentea dia, batek esango izu, 875 baserri, iztu eta gero esango, 1.000 inguru, bueno, baserri mordua zan. Oain, az gaitezen, labur esaten ze gertatu dan guk dugun informazio zaharrenean. Jesukristo gara ingurutik 1700. Zemat eta atzerago begia jarri, ordun da informazio falta handiagoa. Ez da harritzekoa. Hoi hipotesien erresuma lausogabea da. Nahi duna esateu, eta zaila da, gezurretan ari dela esatea, zuk ere ez baitaukazu, buelta emateko erreminta eta tresna handirik. Hor, badaude, batzuk esateu, hau beti euskalduna izan da, eta beste batzuk ez hemen ezan euskeraik egiten, hemen euskera badakizue, baskonizazion tardia, erdiaroan etorri ginen honea, hemen leheno, ez da baioetan ez geha sartuko. Dakiguna da, hemen ere latinak bere lekua izango zula, Europako leku askotan bezala, ze latina etzan ezaguna imperio barruan bakarrik, oain agertzen, nahi dia moneda erromatarra Bremenen da, beraz Germanian ere bai. Hau da, erromatarra joaten zian lekura joaten ziala, eta itxasoz joaten zian lurrez bezain bat, portua behar zituzten, atrakatu, bertako gauzak hartu, beste gauzak saldu, eta beraz, ezaguna gutxienez, ezaguna batzuentzat izango zen latina. Honek ez du esan nahi, bertan bizizan jendea latinez bizizanik. Datu gehiago ditugu gutxi gora bera 1000. Urtetik aurrera. Hor ja, gauzak, dokumentuak latinez noski agertzen hasten dira, eta momentu batetik aurrea esaten da ona gaskoiak etorri dira. Gaskoiak labur da oker esan da, dira Pirineoz iparraldeko baskoiak, ez da, la gaskoaine. Bueno, hoiek, Baiona eta Po bitarte hortako jendea, ziren Baionakoa, geho itxuraz barrukoa, hoiek Donostialdea etortzen dira, Donostialdea bakarrik ez, hortan espezialista zera deu, iago eta geho nahi baduzue behak azalduko du. Kontua da, hemen, Donostian, lehengo jendeaz aparte,
Gaskoiak sartzen diela, eta inguruko terrenoetan ere asentatu egiten dira, basarrik edo baratzak edo danadalakoak. Aiete, Lafayette, Añorga, An Jorga, el Jorge, Na Rica, Doña Rica, En Beltrán, El Beltrán, Polloe, Martutene, Martut, Ene euskalduna da, Santillo Ene bezala, baina Martut gaskoia da. Eta olakoak nahiaina. Beraz, nahiaina ez, baina asko. Zan edu, horiek ere hemen egon dira. Eta horiek bere usta utzi dute. 1180 urte inguruan, Donostia hiribildu moduan sortzen da, bere sorrera agiria du, Nafarroako erregeak, Antso jakitunak, horregatik Sancho el Sabio abenida, sortzen du hau, paperetan bera da, honi bere zea ematen dia, foru ematen diona, hori 1180 inguruan, eta handik ez askoz gehiagora, handik 21 urtea, hau Donostiako Gaztelako orbitara pasatzen da. Naiz eta Gaztelako orbitara pasa, gaskoiak hemen segitzeute, eta gaina agintari eta agiri idazle moduan paperak, Europan latinetik lekuan lekuko erromantzeetara, edo hizkuntza germanikoetara idazten pasatzen hasten direnean, hemen ja batzuk gaskoinez idatzita daude. Gaskoineraz. Dena dela, Donostia, Gipuzkoatik aparte xamar zan, bere itsas izaeragatik, bere jendeagatik, bere merkataritzatik bizi izateagatik, hau etzan amezketa. Beste gauza bat zan. Baina beste gauza bat izatetik eta neurri batean Gipuzkoatik aparte xamar egotetik biak bat egiten hasten dira, eta hori ja 1950 urtetik aurrea espezialistek diote, ja lehengo zatiketa hura Donostia hor da Gipuzkoan desagertzen hasten dela eta biak bateratzen hasten dira. Hor bada gero ikusiko deun Bretainiako balada bat, ja Gipuzkoaren perspektiba globala ematen diguna Donostia barru-barruan delarik. Jakina, hemen zenbat hizkuntza egiten dira demagun, 1200, 1250, 1500ean, gutxienez latina, jendeak ora pro nobis esaten du, hori bezala, beste gauza asko, latinez. Ordura arte, dokumentazio administratiboa 1250 urte ingurura arte latinez izan da, eta gero ere segitzen du partez izaten, eta horrekin batera, latina da hizkuntza ez bakarrik sakroa, eliza esparrukoa, baizik klasikoa. Hizkuntzak unibertsitatera joaten bazara, latina ikasten duzu, lehendabizi klases de gramatika, hemen kalamatrika esatezena, hori dana latinaren bidez eramaten da Europako parte gehienean 16, 17 eta partez 18. mendera arte. Beraz, latina hemen zegoen, hemen bazegoen nautiko eskola importante bat, poza lizentziatu, por cierto, hori irakasle izan za, baina hango liburua latinez dago bat behintzat. Beraz, latinak hemen bere leku ezun, jakin egin behar da, ze leku. Gero, hor zeuden gaztelania, hor zegoen gaskoia, eta agian, eta hemen hau beldurra handiz esaten dut bai baitakit, hortan patinatzeko arrisku izugarria dudala, agian bazian koloniak Atlantiko aldekoak. Gaur jakin dudanez, agian koloniara iristen etzian taldeska batzuk bazian ingelesak, eta bazian beste batzuk flamenko, flandriako edo holandar, edo handik ekialdeagokoak, esterling, ekialdetarrak, la libra esterlina, oiek esterling, oiek beren jatorria Baltikoan zuten alemanak zian, baina Baltiko aldekoak, Lübeck ingurukoak. Hemen oaindikan Calle de los Esterlines dago, eta hori eunen batean norbaitek esplikatu beharko du, zergatik kale oso bat zuten, bere izenekoa. Nola nahi ere, beren hizkuntzak hemen ze presentzia izan duen, inolako izan duen edo ez duen, hori utzi ingo du. 1600etik aurrea, batez ere 1625etik, datu ebiratzen badiegu, gaskoiaren presentzia ahultzen ari da hemen, eta gelditzen dienak batez ere latina, gaztelania eta euskara dira, eta euskara eta gaztelania diglosiaz elkarturik daude. Diglosiak murriztu egiten du euskararen presentzia,
baina belaunez belauneko jarraipena menderik mende bermatzen du. Beraz, diglosiak ahobiko espata da. Eta hori hemen badakit jende gehienai ez zaiola gustatzen entzutea, baina munduko espezialistentzat horretan dudarik ez dago. Bien, urrengoa, hemengo gauza batzuk ikusiko ditugu orain beste era batera. Esan bezala, 1980 inguruan, hemengo merkataritza, itsas merkataritza zen, eta guk perspektiba europeoan, atlantikoan, bagenuen gure pisua eta gure lekua, garai hartan jango bazan, ogia izango bazan, garia ekarri bertzan, hemen etzean, gari zelai handirik. Asko, ezin zan gurdiz ekarri eta astos ekarri, nundik ekarri bertzen, Errioxatik, Tudela aldetik. Asko zarrasagoa zan, Bretainara jun, hango gari zelaietan anerosi eta ontziz ekartzea. Gu, abastezitzeko neurri batean, iparraldetik abastezitze ginen. Beste gauza bate bai, gaur petrolioa baino importanteagoa zan, orduan gatza. Gatza behar zan, alimentazioa konserbatzeko, etzan konservazioen bide bakarra, baina hori ere handik han borroka sortzen dira, ara egurre emateagoaz, eta errege katolikoek aginduta bagoazara, baina hemengo jendia da parte bat aradoana, danak ez dira hemengoak. Baina hemengoak esaten dudanean, dia Donostia eta Gipuzkoako kostakoak, eta Bizkaiko batzuk bai. Seguru asko, Lekeitio aldekoak. Badaude horregatik esplikazioak. Orduan, jendeak, txalo jotzen da etzekien, da ETB-ik etzeon, hemengo txalupak nola gerrara zijoazen retransmititzeko, baina gero, bueltan etorri zein dezu eta zea eta bertsoak prestatzeia. Eta bertso horietako batzuk, gorde India eta gorde Dian horietako hasierako puska txiki bat ikusiko dugu. Salinasko konde guztien da jabe, Gipuzkoa herrian on guztien burua, guztioe dioe borondate segitzen, Ganboarrakin oinaztarro konforme, Bizkaitikan bere akompainatzen debe, bretoe gastoen bekatua kastigatzen, kande handi horrek juntatu ditu laster, Donostiako hirian pasajen enbarkatu ontzi handiak txipiekin, flota handia atera Frantziaren bistan, ziudadea dirudi Donostiako murruan, islaren goienean abade guztio daude prozesioan, 1000 bendizio eosten dioela, dontzelia guztia daude belauniko jaungoikua debela erreguten. Honek zer esan nahi du? Orduko retransmisioa euskaraz eitela. Hau erderaz ez dago, hau ez da itzulpen bat. Honelakoak asko baleude, seguruago izango nuke kontu hauei buruz, baina daudenak hauedia. Eta dagoena beti mila bider importanteago da, agian egon zitekeena, baina aurkitu ez dena baino. Bueno, urrengo ikusiko deu, garai hortan ikusi dugu, beraz, hemen euskerak kosta alde hontan presentzia dula baita Donostian ere. 1750, 1800 epean zentratuko gara, hori oso importantea dalako. Dokumentu asko daude, bada urte bat, 1761, 2 edo 3 dokumentu batea daudenak, eta jakina zenbat eta dokumentu gehiago dauden, orduan da, segurtasun handixeago badezu, egiten dituzun hipotesiak egiteko. Donostiak esan bezala, 10.000 bizi lagun ditu. Erdiak kalean, erdiak kanpoan, baserritan. Kalean bi hizkuntza dira garai hontan nagusi, euskara eta gaztelania. Latina galtzen ari da. Funtzio sakro klasikoak oraindik gordetzeitu, baina gainerakuan ora pro nobis eta unibertsitatean tortik aurrea gutxi. Frantsesa eta beste erdera batzu sartzen ari da. Frantsesa Europa gehienean sartu da. Prusiako erregeak badakizue alemanez bere zaldiari eta zerbitzariari bakarrik egite zion. Aiei bakarrik, garbi esatezun, beste guztiei frantsesez. Hizkuntza ederra frantsesa zan, dotorea, jakintza, la glamour. Jendea promenatu egite zan paseatzen ibiltzen. Alemanian ere paseatzeko promenieren esaten zuten, eta dute.
Hori zen, gauza dotorea, ondo jantzite ibiltzea, hortako hizkuntza elegantea, frantsesa zen, hemen bai. Gaina, bertako hizkuntzei ez zituen jaten, ez zien lekua kentzen, leku bat zuen frantsesak. Bertan merkatari kolonia importante bat zegoen, etzan kolonia bakarra, Irlandatik etorritakoa, Meager, Birmingham da horiek ere hemen zeuden. Eta gero soldadu tropa zauden. Gerra garaian, desente, bestela pake garaian, da 18. mendea, oro har, hasieran da bukaeran izan ezik, pake garaia izan zen, 500 soldadu, eta hoitatik, nik uste behin irakurri duela, soldadu agintariak, etxeetan alojatu behar zienak 18, eta beren emazteak. Baina bazauden soldadu tropak, murailatik kanpo aloite zutenak, eta gero frantsesa zen esan bezala Language of Wider Communication, LWC, terminologia teknikoan, hemen garai hartan frantsesa zen. Iparraldeko hizkuntzak batzuek jakin behar zituzten komertzioa baizegoen, eta jakina ontzi bat etortze bazan ingelesez betea Inglaterratik, harekin zerbait eosi, zerbait saldu inai bazen duen, haiek euskeraz edo espainolez ikasten ez bazuten, zu jakin behartzen duen, zuk eukin behartzen duen norbait inglesez zekiena. Eta jakina, konsuladuak, hemengo konsuletxeak, bere itzultzaileak zituen, garai batean izan zan bat, 5 hizkuntza bea bakarrik egite zituna, 16. mendean, baina garai hontan 2 ditu. Batak egiten du zera ingelesa eta frantsesa, besteak egiten ditu, batek egiten du ingelesa eta bestea frantsesa, flandriera eta holandera. Hizkuntza horiek ere, gauza batzutako, hemen daude, garai hartan. Baserri giroan, hori bai, euskara da jaun eta jabe. Gehienak euskaldun elebakar dira. Hori behin da berriro diote dokumentuek. Kalean denetari dago. Badaude euskaldun elebakarrak, badaude. Euskeraz, erderaz baino hobeto moldatzen diren, baino erderaz ere zerbait badakiten elebidunak, euskal elebidunak, badaude erderaz hobeto moldatzen direnak, erdal elebidunak, eta badaude erdaldun elebakarrak, hainbat kasutan frantsesak. Hontaz, aldago dokumentaziorik, testigantzarik, hemen oitako batzuk hartuko ditugu, hizkuntza bakoitzak ze leku okupatzen duen ulertzeko. Hemen, lehen esan duguna, oso importantea da bereiztea. Harresi barrua, 5.000 horiek, eta harresitik kanpoa dagoen ingurune osoa, Astigarraga Donostia, zan garai hartan badakizue. 5.000 eta 5.000. Bien, garai hartan, neskamutil batzuk maitemindu egin zian, eta gauza beraientzat oso ondo zijoan, ze itxututa zeuden amorioz, baina jakina, neska baserritar xumea zen, altzako baserritar bat, besteik etzan. Eta mutila kaleko desezakeen jendearen semea. Aita ez dakit de la Orden de Santiagoko senyoroitako bat ezotezan. Gurasoek ez dute nahi, mutila, neska arekin, basarritarrarekin, gehiagi naztea. Tordun hasi behar dute isilka eta kartak alkarri egiten. Geo gauzako kerrea juntzian tribunaletan bukatu zuten, da tribunaletan bukatu zuten haien kartak, 7 karta bat daude, Iruñen. Karta horietak, 2 karta horietako zati txiki batzuk irakurriko ditugu, beraiek nola idazten zuten eta nola orduko beraien euskera nolakoa zan entenditzeko. Hola dio altzako neskak, eta pentsazazue garai hartan, jota eta ge, jajeji joju eta gagegi gogu, altza aldean eta hortik garbera aldea eta nastu itezian. Oraindik, orain dela 60 urte, Txantxangorri kantaria publikatu zenean, bertako batek, jaizkibeli gaizkibel esaten dio, eta alderantziz, gagegi gogu, jajeji. Horregatik, hau diot, hau ulertzeko. Gaina, mutila Jose Manuel da, eta nola esango dio Joseba, ez da? Nere Pepe Matia. Zuk nahi badezu, egina dago jauza. Justila, zu firme, egotearekin. Zure itxean,
eta nik egingo dut hemen behar dan justia Santelmoko fraileakin. Egingo dut apaizuk eta inor kansatu gabe jastu guztia. Neronek egingo dut, zaude kuidado gabe, ni utzi baninduk ez du bezala, alegia intzazu, ja ni utzi nazula, eta etxeko genilua, bestela dakizu zure etxeko genilua, eta zaude, nahizun bezala etxian, baina behirozu zure itzian, birme zaude neronek guztia egingo dut, eta mutila ari zaio, nere bihotzaren erdiko, eguzki zoragarrizko, amante nerea, alegratzen naz zu osasuna interoarekin egotea. Nien nago ainondo ere zure konpainian zergatik enagoen. Ez nago ondo zure konpainian ez nagolako, baina zergatik. Baldin zure konpainian baneo gizenduko nintzake ezin gehiagoa Jose Joakinek esan zian zure, hola hitzeite dute. Honek ze esan nahi du, kale barruan, jauntxoen semeak ere, euskeraz ari diela, kanpoko neskakin. Igual barruko batekin baliz, ari igual erderaz egingo liokete segun nordan da, gurasoa nordian da. Perfectamente dakit euskeraz, orduko beren euskeraz. Segi. Urte berean, okerrezpanago Hernanin jaio, baina partez Donostian bizi izan do Kardaberaz, persona funtseskoa euskalgintzaren historian, liburu bat idaztera usartu zen, euskararen berrionak eta ondo eskribitzeko, eta ondo irakurteko, eta ondo hitz egiteko erreglak. Ondo eskola maisu zelosoa, eta bar. Han, gauza askoren artean, goraipatzen du Donostian ze doktore hitz egiten dan euskaraz. Eta adibide bat hartzen du, ez noski, apaizak oiezian, okerren egite zutenak, askogatik, kanpon urte asko pasatze behizituzten da erdi astute, etortze behizian herrira. Baina bertako jendeak hartzen du Andre Donostiarraren erretorika, nola hitzeiten du Andre batek, hemengo errekardera batek. Beste errekardari asko idabiltzan bezala, hau batetik bestera be gauzak saltzen edo tratuan zebilen, herri batean, alabeharrez, galai gazte batekin topatu zen. Eta ikusit ezautu zueneko abegortxit gozo eta agasajo txita handiak egiten hasi zitzaion. Ai hau horren kontrua, zine eta bedeika, hau galaia, hau joia preziatua, hau bai gure Donostiako semea degula. Honela beste 1000 edertasun gazte horri esan ziozkan. Hola hitzeite dute, baita galai dotoreekin ere euskeraz ari da. Horre beak, ezeak, esango dut, Kardaberazek urte berean, liburu berean, momentu batean, ez da dana irakurriko luze data, esateu, baina gure pobretxo, baserritarrez ari da, baina gure pobretxo on askoren animak salbatzeko, euskarak burua jasotzea jainkoak nahi du. Gure baserrietan jende prestua dirauten artean, euskarak iraungo du. Esan hori dana. Oiei lepoa ebaki edo bizia kendu gabe, euskara ezen utzi edo kendu diteke. Berak ikusten du euskararen indarra, nun dagoen. Garai berean, eta hau ez da Kardaberaz, baina hau ere ua bezala jesuita da, eta urte berean, okerrezpana urte berean, da bestela oso hurbil, bada jesuita donostiar bat Domingo Patricio Meager. Meagertarrak Irlandatik etorri dira, hango erlijio gerrak direla eta iesi, oso katolikoa direlako, Donostira etorri dira, Donostian bertakotu dira, eta semeak edo hilobak euskeraz egiten du. Ara, nolako bertsoa jartzen dizkion ardoari. 8 ardoari. Gizon bat ardobage dago erdi hila, mar dabiltza tripak ardoaren bila. Baina eran eskero ardoa txitongi, gizonak txatarrenak balio ditu bi. Hola segitzen dute. Hau da, goi-mailako jesuita bat. Ez da beste errekardera. Baina, euskeraz berdintxu ditute. Handik urte gutxira, Jose Antonio Camino Orella, historialari funtseskoa, okerrezpanago, inkisizioko buru edo izan zen, ez da? Beraz, ez da sospetxoso hau ere.
Beak, Donostiako historia diplomatiko-eklesiastikoa egiten duelaik esaten du, el idioma vulgar de San Sebastián es el vascuence, el cual se habla con tanta facilidad y gallardía que hasta el mismo Larramendi, te explikatzeu Larramendi nola esate zuen, pues que tiene el defecto de usar a veces acusativo en lugar de dativo, como cuando dicen emango nazu, esango nazu, en lugar de emango diazu, esango diazu, hori nire gurasuek indigo leitezuten, orduako ja sartuta zegoen. En lo que castellanizan la lengua nativa, exceptuando, dice el citado autor, estas dos nulidades, en aquella ciudad con grandísimo aire y distinción y una expresiva que les es particular. Bueno, ikusten dezue, esaten dunean el lenguaje vulgar, norbaite pentsa dezake el lenguaje de los pobres, de los que no pueden más. Eta bai, da, el lenguaje del vulgo, baina esan nahi du, el lenguaje común, el lenguaje general, el lenguaje normal. Hori da, vulgar esaten dira, horrez dago ezer txarrik. Da, claro, Dantek ere de elokuentia, nola zan, areke bulgo hartze zuen, bere italianoa goresteko. Ez da, de bulgari elokuentia, nola zan ba. Bueno, bulgo hitza ez da hartu behar gaizki. Zan, gehienak, generalean, normala, hau da. Hizkuntza normala, hau da. Baina berehala dio. Autore beak leku berean. Aunque comúnmente, beraz, vulgar da común. Aunque comúnmente se habla vascuence en San Sebastián, es lo que se habla comúnmente, no se halla menos corriente el castellano. Ya por la frecuencia del comercio, merkatariak etortzen direnean, según nordan, euskeraz ez badaki, ari erderaz edo inberdiozu, ya por la continua asistencia de la tropa, soldadu gehienak kanpotidatuz, bertakoak oso gutxi dira, ya por la educación de la juventud eskoletan, oso salbuespen txikiekin bakarretako bat, zea Frantziskotarretan dago, Urumeaz beste aldean, todo lo demás, ya por la educación, bien que en los partidos extramurales, arresitik kanpora, solo se usa el idioma vulgar. Bien, eta gero esateu, el francés se ha introducido también bastante en San Sebastián, esan dugu, garai hori da, absolutismo ilustradoa, racionalismoa, bien, Frantziako glamour, y más entre gente de comercio, comerciante batzuk, gaina frantsesa dira izatez. Pero es reprensible que algunos, no por ignorancia, sino por gala, afectan a francesar el español, cuya gravedad no en todo es compatible con la blandura de aquel. Ikusten dezue barruko ikuspegi diferentea, kontrajarriak, batzuek gehienek normalean euskeraz egiteute, baina askok, komertzioagatik, eskolagatik, badaudelako, bertan frantsesak eta bestelakoak, eta tropak daudelako, badakite gaztelaniaz, badakite frantsesez, baina batzuek espainolez egite dute, halako frantses kutsu batekin dotoreago egiteko. Ordóñez oso persona importantea da, oso. Hau Burgosko apaiz bazan, Donostin aterrizatu zuen, inork ez daki nola, berez ezin zuen hemen aterrizatu, bertan jaioa izan behar zan, hemen apaiz izateko. Baina, gauza asko esateitu, honen liburua zoragarria da. Inori novela gustatze bazaizkio, hau irakurtzea gomendatuko dio. Laburra da eta ez zaio damutuko. Esateu. Aunque hay muchos hombres y mujeres que en los pueblos grandes hablan castellano con perfección, como llegan los de los caseríos a comerciar, no saben ellos más que el vascongado. Y si se ha de mantener el comercio, si quieres vender y sacar pasta, preciso es que se les responda en su lengua nativa. Y así todos los que venden responden al que habla en la lengua que él se explica. Y por conveniencia de todos es preciso conservar el vascongado. Y por eso hay escuela y sermones en vascuence para la gente rústica, que son los más. Bueno, esan bezala, hizkuntza horietatik gainea, ingelesak eta holandesak eta horiek badute leku txiki bat. Nun, portuan, konsuladuan, itzultzaileak dituzte horietarako. Bada bat,
1758an dokumentatua, Fernando de Goñi, eta bere dokumentutan agertzen da, corredor intérprete de la lengua holandesa a la castellana de la ilustrísima Casa de Contratación y Consulado. Eta handik 8 urtera beste dokumentu batean, habla tratamiento de los corredores de navíos, intérpretes de los capitanes, que eran en número de 2, ya bi itzultzaile, de los cuales uno tenía que dominar francés, flamenco y holandés, hiru hizkuntza, azkeneko bilak oso antzekoak, y el segundo la lengua inglesa. Beraz, horiek ere hemen lekutxo bat badute, badago tratua, Donostia ez da mezketa, hemen mugimendu handia dago aspalditik. Eta nola egiten zen elizetan, segun zer, apaizei utzi izan balitzaie espainolez. Lehen esan dugu zergatik. Kanpoa jote zian, kanpoan ikaste zituzten gauzak, eta guk pulpitoa iritsi, eta erderaz bakarrik ikasitako kontzeptu haiek guztiak euskaraz nola esplikatu, inoiz, inun ordu bete euskaraz ikasi ez baute. Eta aste zianean, jendea irribarrez, eta batzutan, irribarrez baino gehiago, aste zan elizan, eta hoi obispoan ganaino iriro, ze gertatzen da, ze gertatukoa ba, azten da pulpitotik, eta jendia parrez azten da burua eutxi ezinik, hain gaizki iteutelako batzuek, ikusi deu, ondo itezutenage, baziela. Hemen, Miguel Oruñak, hau organista da, eta txantrea da, Santa Marian, goi mailan dago, eta honek, 1783an, Eguarritako bertsoak kantatu behar diranak Donostiako Santa Marian eta ipiniak musikan bertako maisu kapila Don Jose Miguel de Oruñak. Hau asilera da, askoz luzio da. Errege bat bakarri jaio da Belenen, gaiak jaiotzen dira binaka Madrilen, hau da, errege gaiak, errege semea labak izango ya, zeruan bat jaio da, Madrilen binaka jaio, bi jaioko ziren momentu batian. Obeditzen diote biak bakarrari, azkenean balio duna zerukoa da. Biak aitortzen dute zaharra jainkoari, dana euskeraz da. Badago 1784 inguruan, badakizue 1783an, termino generaletan 13an, guri Gipuzkoari dagokionez 84an, frantsesak sartzen dira, Frantziako erregeari lepoa moztu diote, Madrilgo erregeak Frantziakoaren lehen guzuzian, zerbait egin beharko dugu, gerra deklaratuko dio, hasi dia gerran, eta uste zerbait egin guztutelakoan jipoia bai ugari, frantsesak honea sartzen dira, eta giro hortan, hemen ere gauzak badirudi pixkat lasaitu egin diela, eta bertakoak hasten dira ja gauzak esaten. Los vecinos concejantes, ez alkatia, jendeak, pidieron dichas declaraciones. Primera, vicarios de las parroquias de Santa María y San Vicente, y a los dos catequistas se les impusiese la obligación, hizkuntza eskakizuna, de explicar el Evangelio precisamente en vascuence. Hor ikusten da tirabira daudela ja. Bueno, segi. Garai hortakoa da, baita ere, hemengo apaiz batek, Larizek, baina hemen ezintzan ezer publikatu, debekatu, eta baizoen euskeraz ezer publikatzea 1776-tik, Madrilen ez dakit nola publikatu duen honako kristau doktrinaren esplikazioa aurrentzat eta handientzat. Honek esan nahi du, aurrek eta handiek batzuek ohitura hartzen hasten diala euskeraz doktrina bada ere irakurtzeko. Badago, eta hori askotan nik ez dut ondo baloratu. Uste genuen euskeraz jendeak etzekila irakurtzen, da etzeola ezer da. Bueno, liburu batzu bat zeuden, zenbategan haino iritsi zien ez dakigu. Agian Madrildik honea Mirandadero Bridean danak harrapatuta, ez dakigu ze izan zen, baina publikatu, publikatzen zen. Segi. 1813an, Donostia txikitu da, beste giro bat hasten da, eta 1813tik 50ekoa labur-labur ikusiko du. Hemen, murallak hor daude, askoz jende gehiago, ezin da barruan bizi. Demagun, 10.000 bizilagun pasatxo diela, eta 10.000 guztira, bost eta bost gutxi gora bera, agian orduako 5.000 talareun barruan, da lauta zeireun kanpuan, batzuk pisua gora gotira, eta jende gehiago sartu, da ban. Muga ba, hor dago muga arresia. Kalean, lehen bezala, bi hizkuntza dia nagusi, euskera eta gaztelania, lehen baino nagusiago bi horiek, ze frantsesa badago, baina frantsesa gerra galdu dute, 13an.
alde inber izan dute. Eta ja, bakizu, gerra galtzen dezunean, ez dezu gerra bakarrik galtzen, beste gauzake bai. Euskara eguneroko mintzamolde arrunta da, bertsoak eta kantuak, oain ikusiko dugunez, euskaraz dira gehienak, ez guztiak, gehienak. Oaindik euskaraz dira. Gaztelania zabaltzen ari da, hau soziolinguistikaren terminologia teknikoan, hau language spread, hau ez da language shift, jo ikusiko deuna. Hau da, hemen zer ari da orain azkeneko demagun 20 urtean ingelesarekin gertatzen. Jende asko ingelesa ikasten ari da. Horrek esan nahi du etxera joan eta goizian ohetik jeiki eta ohera jun bitartean ja inglesez bizi dala. Ez. Lehen bezala sehitzeu, baina inglesa ikasi du. Eta behar bada, Inglaterra joango da perfezionatzea ere. Bueno, inglesak indana, orduan hemen gaztelaniarekin ari da gertatzen, eta frantsesak ere baileen neurri batean. Gaztelania zabaltzen ari da. Euskara zehitzeute izketan, gehienek, ez guztiek, baina gaztelania ezagutza mailan terrenoa irabazten ari da. Ez ezinbestean erabilera mailan horre bai pixka bat. Latina galtzen ari da. Ja estudioak eta ja ez dira unibertsitatean latinez egiten, ja ora pro nobis gelditzen zaio simplifikatuta. Frantsesa eta inglesa biak dira language of wider communication. Leheno frantsesa zan, oain ja inglesare igotzen ari da. Hemen tartean, garai hontan, lehenengo karlista da gertatu da, ingelesek defenditu dute Donostiako kalea, kanpoko baserritar eta gainerako Gipuzkoar karlistetatik, eta beraiei ere gero zeak hildakoei egingo zaizkien monumentuan gaztelaniaz eta inglesez jarriko diaia rotuluak. Baserri giroan euskara jaunda jabe da, eta oraindik gehienak ez guztiak dia, edo elebakar, edo euskal elebidun. Batzuegia euskaraz gaztelaniaz badakite, eskola bidez, bereziki, baina tratuan, komertzioan, itsas bidez, ja, haidie ikasten, baina baserritarren artean, oraindik askogatik euskara da nagusi. Kalean denetik dago, euskaldun elebakarrak jaisten nahi dira. Erdal elebidunak eta erdel elebakarrak ugaritzen nahi dira. Eta testigantza batzuk ikusiko ditugu. Bueno, bat ikusiko dugu Jose Vicente Etxagarai. Hau, hemengo funtzionarioa zan, entenditzeko, ayuntamentuko empleatua. Irabazten zunagatik, etzan, en fin, etzan oso goi mailekua, suabe esan da. Baina, izugarrizko afizioa zun, bertsotarako eta musika jartzeko. Nik uste gordeta gelditu direla bere 300 bat konposizio musikal. 300. Buruz ari naiz, 300 ez badia 200, baina olakoa dira. Ez dira 20 edo 30, hori ez. Honek nola idazten ditu gauzak? Honek inauteriak, honek prestatzen ditu, honek musika jartzen du, bueno, musika lagunduta, baina honek letra jartzen du, erreginak etortzen badia haientzako kantuak eta musikak eta bea prestatzen ditu, beste edozein efemeride baldima da, honek egiteu dana. 40 urtez, lehendik hasi zan, baina lehengoak gerran galdu zian da, 1813-tik 53an hil arte bere 200-300 musika hori daude. Bueno, oso harro dago donostiar izateaz, baina momentu batzutan ja hasten da donostiar ordez euskaldun esaten. Aldaketa batzuk gertatzen ari dira. Beren mundua ja ez da Donostia bakarrik. Zabaltzen ari da. Eta orduko euskeraren, hemen ze euskera egiten zen jakiteko testigu fidagarria da. Pasa dezagun, bere garaian, hala ere, esan dugu, erdera zabaltzen ari dela. Lehendik zabalduta zegoen nun administrazioan, administrazio zibilean eta eliz administrazioan. Eman dezagun, jaiotza agiriak elizan egitezian, ezkontza agiriak elizan egitezian, eriotza agiriak elizan egitezian, ardezagun, hau eskondu zaneko, nahiko zahar eskondu zan, neska gazte batekin,
En 28 de noviembre de 1819, yo, don tal, presbítero, tal, habiendo precedido intermissarum solemnia, gaztelania zaridia, baina inglesa ez daukate ahazteko gure apaizek. De un día festivo una proclama protrina, latinez, por haberlas dispensado tal, refrendado por el secretario don Antonio Lavairo, precedidos también del examen de doctrina cristiana, los santos sacramentos de penitencia y comunión, oiek ez badakizkizu, ez zaituzte ezkontzen, y con sentimiento de interesados asistí al matrimonio in facie ecclesiae, latinez. Contrajeron don José Vicente Miguel de Chagaray, soltero natural de esta ciudad, y doña Antonia Latasa, también soltera natural de Zumbilla. Nolako bertsoak egitetu honek? Bietakoak. Ardezagun bat, asko gustatzen zitzaion, 50-50, zortzikoa, Adorado Fernando zazpigarrengoa, o rey esclarecido, Espainiakoa, majestad soberana, bihotz gurekoa, recibe el homenaje Donostiakoa. Estrella de Sajonia, Andria, izango zen Sajonia, gure erreina, de las virtudes centro zerubak egina, de la bondad modelo, oberik ezina, cándida como tierna, inorrez adina. Berdin egiteitu gehiago ere, hemen Donostiako gazteek bi hizkuntzatan martxak egiteituzte, inauterietako. Humildes, criados, leales, gratos, errege jaun irurenak, hiru erregeak. A 13 días que caminamos, orientetik Belena, al fin llegamos de gozo llenos, zorillon leku honetan, y nos hallamos postrados todos, jaungoikoaren oinetan. Baditu erdera utzezkoak ere. Al San Sebastián llegaron otros ciegos valencianos, cuando ella no existía, ahora 14 años. Solo existían, pasein goitu, badaitu erderazkoak. Gehienak, euskaraz egiteitu, hori zalako zirkulatzen zuena. Donostia nola errezan da, garai hartakoak gogoratuz, hasten da. Nere Donostiko herritar maiteak, kanta dezagun gogoz gure nahi gabeak. Mundu jakin dezan zer zaigun gertatu eta nolako estaduan gera den gelditu. 5 urte igarondoan penas beterikan, frantsesa gure gandik ezin botarikan, atzeneko paguba ez da izan gaiztoa, inor munduan aitu ez bezalakoa. Etolakoak nahiaina. Zirkulatzen duena kalean, hau edia, beste bat, ez nari, pratxubel, hau praixko izango da. Pratxubel, ator Antoni jo, erotu dek nere ustez gure Gregori jo, arestian pasadek, ojukamendian, Jesus jaio dala Beleneko herrian, guazen jarra izaiogun txabolak largata, Manuel Inazillo, jozak arrabeta, salto, brinko eta dantza, prime, kompainero, deskansatuko gaitu bueltakuan gero. Ikusten da oso hizkuntza bizia, egunerokoa, espontaneoa darabil. Hau ez da euskaltegian ikasi duen zerbait, hau bere txikitatikako beti darabilen hizkuntza da. Lehen zerbait komentatu diot eta bada hemen akordatuko zeate, iztuetako zubila, oain tunela da, azpitik egiara joateko, zera Juan Inazio iztueta, ontaz Netflixek hartuko balu, 40 kapituluko serie egingo luke, ze persona horren bizila ezin sinistuzkoa da. Tartean Donostia neontzan, Donostiako ate nagusia, zein herrira sartu eta zein kanporatea, beak dirigitzen dana, denbora izan zuen liburu bat idazteko euskeraz, entenditzen zaila, ze egin nahizun erderaz bezain dotore, baina erderazko hitzak, nola, euskeraz etzekizkin, Larramendiren izegira jotzezun da gogorra iten zan, baina buruz oso argia zan. Haren zartitxon bat edo beste ikusiko deu, nere herritar maiteak, badakigu jatorriz gera dela Espainiar utxutxak, Kardaberazek esatezun Espainiol utxutxa zala, zea, errekardera, ni eskaldun ez, Espainiol utxutxa, nere ama Donibane Loizunen jaiua hortikatea kontuak. Hortikatea kontuak, ala esateko. Bueno,
Antzinekoen eta are lehenbizikoen etorkiak eta ondokoak beragatik nahasterik gabe, hau da gure historian, beste 200 urteko historian, nahasterik gabeko garbilenak, pinenak, leialenak eta leinargi edo noblenak, erbesteko nagusien ustarripetan behin ere egonez gera denak, ez eta egon nahi ere, eta jazten da, Euskaldu den izen titulu ere da, Euskaldu nahi osasuna. Donostiarrei. Honen perspektiba beste bada. Honek sortu du, gero, urrengo 200 urtetako jatortasun etnokulturalaren perspektiba soziokulturala, zenbaite gero, plano politikora eramango zuena. Hau Donostian bizi da. Eta Donostian liburu osoa prestatzen du, eta ale bat, Bienako kongresua egin berria da, eta oain onura bidaliko bagenu bezala euskaraz egindako liburua. Entera daitezela hemen badagola herri bat diferentea dana. Segi, Donostian. Bueno, segi, pasa. Honek, beste testigantza bada garai hartakoa. Gero idazten du kaleikale izeneko batek, kalerik, kaleikale. Askoz beranduago idazte, baina bere gaztetan giroa zeintzan, 1850 esaten du. La manera que tenía de anunciar, hau zea zan. Pregoneroa. Bueno, zeak, eltze konpontzaile bat. Eta eltze konpontzaile hori kale nola jutezan, jendeak entenditzeko. La manera que tenía de anunciar su paso por las calles solía ser gritando a voz en cuello, alambratzekorik, kazuela eltzerik edo neskazarrik. Claro, neskazarrak ze kontestutan erabiltzen zen euskeraz, oain dela 50 bat urte ikusi arte, honek karga handia zuen. Hau, jendeak sondo entenditzen da parra egingo zuen, eta batzu beldurtu ingo zian. Baina hori izan zirkulatzen zuena, entenditzea nahi bazen duen, funtzionatuko bazun komunikazioak euskeraz egin behar zen duen. Urrengoa faseako geha. 1860, 1865. Fase horretan, gauza importanteak gertatzen dira Donostian, lehen esan dugu. Batetik, trena iristen da. Eta urte berean, erabakitzen da, muralla bota, eta Donostia ja zabaldingo dala. Zabaltzen hasiko dala. Horrek esan nahi du, biztanle gehiago, eta turistak ugaritzen hasi. Turistak bazian hemen 20ko hamarkadatik, Kontxan. Eta 1830etik errege familiak nahi izaten zuen bere seme-alabentzat kaseta bat jartzea Kontxan bainatzeko. Baina nola baiteko indarra hartuta oain hasten da turismoa. Eta hor, kalean 2 hizkuntza dira nagusi, euskera eta gaztelania, latina erabat erretiratu da zera, baina gaztelaniak segitzen du ezagutza mailan zabaltzen. Eta frantsesa eta inglesa biak dira language of wider communication, eta baserri giroan euskara jaunda jabe lehen bezala. Ez dago aldaketarik baserri giroan. Kalean denetari dago. Eta hemen emango ditugu 3 testigantza labur ikusteko giro hontan, esan dugu 74an trena etorri dela, 78tik bostea murallak bota diala, 78an Espainiako iraultza gertatzen da, la revolución gloriosa edo famatua, badakizue, gero handik monarkia parlamentarioa, Amadeo de Saboia, horrela zanba, eta gero momentu batez errepublika, eta ja bigarren karlista da sartuta gaude, eta bukatu zen esperimentua. Garai hortan, claro, jakin behar da, nazionalidaden kontzeptua, Europan sortu berria da kontzeptu hori, eta termino hori, ja hemen agertzen da. Hemen agertzen da, eta esaten da, Espainiako monarkia, nazionalidadea kontuan hartuz egin beharko da, Espainia federala egin behar da. Espainia federala, kontzeptu zeharo berria da, monarkiaren azkeneko 300 urteekin, usteunekin zerikusirik ez duena. Hori, geho, hemen 4 provintzietan mamitzen hasten da, 4etan, oso importantea da garai hartan, la Unión Vasco Navarra, 4 provintzia dira etengabe alkarrekin nahi dianak,
Eta hori bultzatzen duena eta Madrile eramaten duena, ez da euskaldun bat, baizik Pi i Margal nazionalidaden kontzeptua sortu duen katalana. Eta esako ez da, ze egiten du katalan batek 4 provintzien ordezkari Madrilen. Nik ere ez dakit. Hipotesiak, 2. Bat, liluratuta zegoen, Flakei Mañer edo beste bat ere bazan, hemengo el oasis foral edo idatzi zuena, hemengo gizarte giroarekin liluraturik zegoen oroar, eta 2, emaztea zeraindarra zuen. Ordu, 2 horiek igual pixatu zuten, beha hemengoa sentitzeko. Bueno, hemen txonbarkatu, argazki hontan ja, ze ikusten dezue. Hau mundaiztik ateata dago. Ibaian alde hontatik zer dago? Trena. Ikuste aldezue? Igual da trenbidea prestatzen ari dien momentua, ez dakit benetako trena dan edo trenkarrila jartzen ari dianekoa. Vale. Murruak ez dakit botata dauden edo oraindik ez. Hurrengoan, ja bitu argazkia dago. Donostiako muralia botatzen ari dira. Atzean ja Partezarreko etxeak ikusten dira, bulebarrekoak, eta hemen ikusten dezueia muralia botatzen nahi dira. Segi. Hontan, euskera biziri dago kalean. Ardezagun bilintx. Bilintxek erderaz bazekien, da ez gaizki. Madrilgo egunkari batean, Donostiako berri emaile, korresponsal zen bilintx. Hori ez da esaten, hori ere bazen. Orduan, eite ditun bertsoak danak euskeraz dira. Zaldi baten bizitza, horra 6 bertso kale garbitzaleari, zeina bere izen ez dan Jose Mari, errezalek azkike 3 Ave Mari, indarra etortzeko zaldi zuriari, animali hori urrik izaineri falta dugari, egoteko guri, kartoiakin egina dala diruri. Da hori bezala, geho ikusten da baita ere Juana Bixenta Olabe kantuan, hori da nagusia, beraz Donostiako aberatsa, eta neskamea, gaztia. Honekin eskondu nahi du. Eta horko konversazioan ikusten da, Juana Bixenta, nagusi jauna hausen dalana, amak bigaltzen nau berorren gana. Nagusiak, ai bigalduko bazinduke maiz, zu ikusita konsolatzen nahi sinista zazu, oso zoraturikan naukazu, horren polita nola zerazu. Honek zera dirazten digu. Ez dela neskameen eta baserritarren eta klase popularren kontua bakarrik. Hau, bilintx klase popularra da. Teatruan bertako langile da, eta karlistek botako duten azken kainonazoak hanka txikituko dizkio eta hartatik hilko da egun gutxira. Hau, jauntxua da. Eta neskamea ikusi, jauntxuak zuka egiten dio neskari, eta neskak jaunari berorren gana, berorika egiten dio. Bizi-biziri dago oraindik hizkuntzaren diversifikazio estratifikatua. Norekin egiten dan berori, norekin zu, normalean gazte hauekin neska bada zu, mutila bada i, eta beren artean, batez ere gazteak baldimadia, baina adinkide baldimadia ere, i. Ze egindek, ze egin den, sexuka bereziz, hori beste hizkuntzek ez daukate. Hori dana hemen biziri dago 1860 inguruan Donostiako kalean, ez baserrian. Segi. Bai, garai hortan esan deu, hemen hasten diala planteatzen nazionalidadeak, Espainia federala, baina bertako asko horrekin ez daude bat ere gustoa. Eta esate dute hemen jainkuak ahintzen duen bidetik jun behar dela eta hoi edana Madrilgo txatxukei ikutzitako betiko bidetik, Elizaren bidetik jo behar deu, oitako bat Birmingham da. Lehen zeatik, bere aitona edo dana dalako ez dakit justu, Irlandatik etorria, baina erabat ja bertakotuak, dirudun garbiak, meagertarrekin ezkondua gainea, eta baina euskeraz dakitenak.
horiek hasten dira propaganda egiten Gipuzkoa gehienea bialtzeko. Batez ere Oria ibaitik eta Zumarraldetik eta propaganda horti dijoa. Ez dirudi Azpeitialdeko propaganda hau denik. Propaganda egiteko ze dituzte? Irratirik ez dago, telebistarik ez dago, sare sozialik ez dago. Orduan egite dituzte elkarrizketak, ika, jendiai erakusteko oain datozen gauza horiek ze txarra dian eta lenguai utzi behar zaiola. Adibidez, elkarrizketa bat, Manuel eta Patxiko. Manuel, aiza, Patxiku, eman alditeek egun hauetako batean Donostiako plaza berrian liburu polit bat. Bai, Manuel, eta hiri, baita neri ere, baina esantzak, Patxiku, libru horiek zertako dituk. Anima salbatzeko menditu, Manuel. Eta bai, badakik, Patxiku, libru horien horrena dian da. Bai, Manuel, libro hori ditu Luteroren disipuluak eskribituak, eta jakin aldek Patxiku Lutero hori zaintzan da. Bueno, danak hola dia. Liburu guztik, euskeraz, propaganda politikoa euskeraz egiten da. Honek esan nahi du, honen irakurleak donostiarra diela, donostiar batzuk, jakina. Ze liburuak 3 lekutan saltzen dira. Barojatarren zean, hemen pasa konstituzioan, Tolosan, eta bestia Ordizin. Beraz, ardatz horretan dago hauen auditorioa. Hemen oandik ikusten da, euskara oso biziri dagoela. Segi. Eguren beste historia bada, honekin beste saga bat egin liteke, eskola ikuskari edo inspektore zan, eta hau da, umeak erdalduntzeko nola egin berdian gauzak danak bea planteatzen ditu eta lan asko egiten du hortan. Naiz eta hortarako erabiltzen dituen testu liburuak dian sagarra mantzana, ikatza karbon, mujer andria eta hombre gizon nolakoak. Danak bitara jendeak entenditzeko hau oidek eta bar. Beak esateu, la inmensa mayoría de los niños que asisten a las escuelas de nuestro país, Guipúzcoa, no entienden el castellano. La inmensa mayoría no es que no hablen, no entienden el castellano. Pues que en los pueblos rurales, que son los que forman la mayor parte de la hermandad guipuzcoana, solamente se habla el vascuence con muy cortas excepciones y aun en las poblaciones de más importancia no es todavía habitual la lengua castellana, sino entre las personas cultas y de más instrucción. Así es que la masa general del pueblo guipuzcoano habla usualmente el vascuence y por consiguiente esta es la primera lengua que aprenden los niños. Hau da, 1877. Urrengo pasea, Belle Époque. Ja, trenak etorri dira, turistak etorri dira, muralla bota da, eta ja, abenidaraino iritsi gea, kaleak ja, abenidaraino iritsi dira, orain, hasiko dira, abenidatik plaza centenariora abaltzen. Belle Époque, indarbetean dago. Kanpoko turista asko, batzuk Biarritza eta besteak Donostira, hor dabiltza zein dotoreago. Biztanleak gehiago eta turista ugari. Eta industria sortzen da Brunet, Tarrak, horiek kanpotik, okerrez banago Kataluniatik etorriak, Lizarriturri, honek, badakizue, nola egite zituen, jaboiak eta Cervezas el León, horiek alemanak, Kutz, Louit, hori txokolateak, Sutxar, txokolateak, dana Donostian, industria sortzen da. Turismoa, Kontxako bainuak, izugarrizko indarra hartzen dute. Badakizue, jendeak joan behar zuen, hemendik, estalita, hanketaraino, behian ez dakit nun bukatzen zen permititutako muga. Baina, belaunetatik bera, garbi. Baina, hala ere, seguru ez, eta hortarako jartzen zian lau gurpileko karruak, itxita, kasetak, lau gurpildunak, aurrean idiparea. Eta norbaitek, batez ere emakumezkoak, bainatu behar zutenian, hemendik tapatuta hemendik bera, jute zian karruan, iriak sartzen zian uretan, lepoaino ure iritsi arte, eta orduan, neskak eskalietan jaiste zian, uretan baino hartze zuten, igotze zian, eman buelta iriai eta berriro gora. Bueno, gai hori da. Irigintza fuerte ari da, abenidatik zentenariora, ja.
Urbieta kalea, Prin kalea, Reyes Katolikos, Easo kalea, hor ari daia zabaltzen. Eta turismoan Kontxako bainu ez aparte kasinoa eginda. Gero oain udaletxea dena, hasieran badakizue kasinoa zela. Horre diru asko emate zion udalari, bestean artean Paseo Berria kasinoko diruekin egin zan. Atrakzioak daude, hasieran Uliamendia, zea bat, teleferiko bat igotze zan. Baina geho, beste bate jarri zuen igeldokua, eta jendean nahi zuen igeldoa, eta Ulia utzi behar, beste bate bazan martutenen, monumentalizazioa Gipuzkoako plaza, bere diputazioarekin, Buen Pastor, orduan egiten da, Alderdi eder, leno, ezerretzana, gero erregesoro, klaro, erregeak bialtzen zituen tropak, hor entrenatze zian, erregesoro zan, hori gero Alderdi eder bihurtzen da. Hor, ja, euskera asko atzeratzen hasten da. Kalean gaztelania zabaltzen da, eta partez nagusitu egiten da. Hor, language spreadetik, language shiftera pasatzea. Ja ez da gaztelaniaz ikasi dutela, baizik, ben artean gaztelaniaz egiten hasten dira batez ere gazteak. Eman dezagun, Usandizaga musikoak eta Aiton Amonak euskaldun utza ditu, Elkano kalean, gurasoek badakite euskeraz, baina badakite erderaz, erdiban aiteute, Usandizaga behar naiz da kantuak euskeraz jarri, nik uste Parisa joan aurretik ja, normalean erderaz bizidia. Hor gertatzen da aldaketaren lehenengo inpaktu handia, gaurkoz dakigun arabera, naiz eta ikusi dugun oso atzetik datorrela fenomenoa, ez dela kolpean, baina hemen azelerazio bat bezala dago. Euskera bihurtzen da Donostiar xumeen eguneroko mintzamolde arrunt. Probintziatik etorritako asko sartzen da, industriak eta gauzak eta behar dia, langilea behar dia, horrek orekatu egiten du, alde batetik galtzen ari gara euskeratik erderara, baina beste aldetik probintziatik euskaldun askotan elebakar asko datoz barrura eta biak hor daude. Gaztelaniaren aldeko hizkuntza politika handia egiten da. Hemen, eta Espainia osoan, eskolan, administrazioan, komunikabidetan. 1902, 1903ko legeak eta dekretoak irakurtzen badituzu, ez di Espainia bakarrik, aldi berean dia Frantzian, garbi esaten da, ume bati, hitz bat egiten badiozu euskeraz, amonestatu ingo zaitut, eta urrenguan funtzionario plaza kenduko izut. Hola esaten da, boletinean, hola da. Oso giro gogorra dira, eta ez da nor bakarrik. Administrazioan ere nahi zan, eta ezin zan, komunikabidetan ez zegoen euskerazko periodikorik, eta ez zegoen ez da, hori da, periodikoak eta ugaritzen hasten dan garaia, eta hori ja erderaz implantatzen da. Gero agertuko dia batzuk, Bilbon euskeraz, Euskaltzale, gero Ibai Zabal, baina minoritarioa dira. Oso importanteak, baina minoritarioak. Frantsesa eta inglesa fuerte daude, LV bikoitze bezala, eta baserri giroan, oraindik euskara jaun da jabe. Ez da, baserri giroan, eman zaun, aieten, ni aieten jaioa naiz, da, badakit, nola zan giroa, ni umean intzanean, aieten, ez dut esaten amezketan, altzan, ainorgan, dana euskera zen. Eta testigantzak, hemen batzu jarri ditugu, kale, Serafin Baroja, Plante, Bezino, Serafin Baroja, Pio Barojaren aita, ez da? Hauek Riojatik etorri, Karlista dan, Oiartzuna jun, Donostian bukatu, Donostian euskal zaletu, hau Almadengo Merkurio minetako buru da, ingeniero moduan. Gero hone etortzen da, horren da bizi Iruña juten da, aldizkari bat sortzen du euskeraz, arruinatzen da, dirua gastatzen euskeraren alde, hone etortzen da, eta hemengo San Sebastiango martxak eta beste asko, euskeraz egiteitu. Hau hendik euskeraz bizi da. Bueno, pasa. Lagera gure bai, kalera, noran, bien. Hau, igual, labur. 1880 egiten da nomenklatori guia de San Sebastián turistantzat, eta esplikatzen zaizkiemengo gauzak. Donostiarrei buruz, hablan el vascuence.
1881, oraindik. Lengua la más antigua de España, que pum, pum, pum. Sin embargo, hoy en día son ya muy contados los naturales de esta capital, no los que vienen de la provincia, los naturales de esta provincia que no posean el idioma de la lengua castellana. Beraz, ja zabaldu da gaztelania, eta badakigu generazio gazteak translingüifikatzen ari direla, euskeratik gaztelaniara pasatzen ari direla. Frantsesak leku handia du, Gran Hotel, Restaurant Internacional, Cocina Española y Francesa, Salón, Gran Hotel, no sé qué, Cocina Francesa, On Parle Français, Librería Central, especialidad, corresponsales en todos los países de Europa, danak hasten dira frantsesa eta inglesa hemen presentzia izaten bele epoken gaudelako, ez gaztelania bakarrik. Bueno, hemen zezen plaza badakizuek, ezautu dezuek, zezen plaza jakina etzegoen oain dagoen lekuan. Grosen erdin zegoen, grosen erdin mendi bat zegoen, gros lehen ez baizan oain bezain laua, eta gaini hortan zegoen zezen plaza, hori noiz botazan, 70ean, olakon batean, aldamenean fabrika zeuden, Louis txokolate fabrika eta beste hainbat. Hau oain ja Donostia hasten da, gros hasten da, lekuik gabe gelditzen ari da, ja iritsi gea plaza zentenariora, oain gros zabaldu behar da, gero Donostiarrek erreginei palazio egin diote Miramarren, Donostiarrek egin dute, gero Franco Ilondoren erosi egin behar izan zitzaien, berak erregalatutako palazioa berriro Donostiako izateko, eta garai hortan ja hasten dira palazioaren ondoan, ondarretan txaletak egiten, aberatsentzat. Garai hori da. Pasa, eta esartzen geha 1915, 36 garaian. Ja belepok bukatu da, lehenengo mundu gerraren hor eundoko kontu dira hemen, industria lehen, eta bain industria eta zerbitzuak indartzen ari dira, biztanleak eta turistak ugari, eta kalean, ja lehen sartu dana, oendikan nagusiagotzen ari da euskara, erdera, eta euskara da Donostiar xumeen eguneroko mintzamolde arrunta etxean da, zean bai, eta provintziatik etorritako hoiei esker, horiek oendik euskara zehitzeute, erdera ondo ikasi arte behintzat, eta hoiek pisua dute, bretxa jute bazea, baserritarrak etortzen dira, eta bretxan, zematia jarriko diazu hau Ramona, eta zuretza zuzealako, hogei herrialetan, zuzen madan da, 15 jarriko tratuan egiten da, ez da ezer erosten, erosketak ez du preziorik, tratuan egiten da. Nik 100, zuk 60, nik 80, nik 70, bueno, 80. Hori dana euskaraz egitea. Oraindik euskaraz egin behar da leku batzutan, persona batzukin. Taberna jakin ere, eta tabernetako zerbitzari askorekin, euskaraz egin behar da, gaizki moldatzen dira. Orduko tabernariak ez dira Hego Amerikarrak eta oain bezala, provintziakoa dira gehienak. Erderaz, motel moldatzen dira. Utzi ingo deuz, garai hartako argazki batzuk. Portua oendikan foko euskalduna da. Euskalduna. Txalupa hau ikusia iritsi da industrializazioa, arraunez aparte, hor tximini bat badu, kea botatzeuna, horreia motorra du. Eta ikusi izena Gaztelupe du. Gaztelupe. Oain, matrikula, administrazioarena, ez du D, Donostia, baizik SS, San Sebastián. Eta ja hasten dia ikusi hemen esate bateako. Propagandak, erdiko kaleetan, lekuona Aristegi. Oendikan euskerak hor lekutxo bat badu, baina geho England, Sailors, Outfighters, inglesez dago, eta geho Paul Huchon, hori ja frantsesez dago, eta beko lerroan Monte Igeldo, no sei, posizion, hori espainolez dago. Naztuta dabiltza hor gauzak. Segi. Hemen ikusten da, kaleetan, gauza berri bat, letreroak sortzen dira. Dendak lehen ez dute izenik oain, beda, zemat izen, Administración de Lotería, Compañía de Tabaco, Óptica, Fotografía, Joyería, hori dana oain hasten da sortzen, La Perfección, Destilería, de Valentín Ierce, hau grosen zan, Charcutería Vich, hau oso zaguna zan Donostian.
Bazar X, haure oso famatu bazan, hostaluk eta entrada libre, gaztelania okupatzen hasten da ja bizitza publikoa, ez bakarrik hitzez, baizik idatziz ere kaleak, erdal kale izenez bihur betetzen hasten dira. 1936, badakigu hori ze garaidan, gerratea eta diktadura garaia. Hor, gauzak asko simplifikatu, esan dezagun, euskera galtzaileen hizkuntza dela. Irabazleak ez datoz euskera jartzea eta indartzea, eta ez. Euskera galtzaileen hizkuntza da, Aitzol, Arzelius, Mitxelena, batzuek kartzelakin pagatuko dute, bi azkenak lehenengoak larruti pagatuko. Irabazle batzuen parte hartzea ere bada ordea. Irabazle batzuek ere euskararen alde eta nabarmen egiten dute zailena denean eta konplikatua denaren aurrean. Arrue, Zabala, ikusi behar da, Arruek eta Areiltzak mitin bat eman zutenean plaza konstituzioan, ze esan zuen Areiltzak, eta handik 10 segundoa euskeraz zer esaten zuen Arruek. Posible emiziak, banda bereko ditu, tentsio hori. Bertso gintzaz dakiguna gehiena Aita Zabalari eskerra dakigu, hori zintukatuko zaio, euskaltzale zanik, ez da? Hori ere badago, naiz eta tonika generala bestea izan. Hemen industria eta zerbitzuak segitzeute, biztalde ugariago, hemen ja hasten da Avenida Sancho Sabio egiten, eta gero ja egingo da Carlos I, Avenida Madrid, hoie ja 72an bukatzen dira, 72, 75ean, ja 10 betetzen da, geho falta da, jakina, arkotik aurreakoa. Euskara ja gelditzen da, nun gelditzen da? Kaletar, patetik, Donostiar xumeen eguneroko mintzamolde arrunta, lehen esan deuna, eta bestetik kaletar euskaltzalen ekimen burutsuan. Ideaz, konzeptualizazioz, euskalgintzari eman zaizkion ekarpen handietako batzuk, ez lehenengoa lehendi datoz, baina asko Donostian sortzen dira 50ko hamarkadan. Hori orain ahaztu egiten dugu, irutze zaigudana, 60ko hamarkadan hasizala mugitzen da. Ez, hemen lehendi datoz. Maria Dolores Agirre, Aingeru Irigarai, Koldo Mitxelena, Nemezio Etxaniz, Txilardegi, hori denak 50ko hamarkadakoa dira hemen, Donostian. Horietako askori batzuei esango zaie kolaborazionista diela, ze ez daude atzerrian, baizik barruan eta barruko erregimenak uzten dituen txirrikituak aprobetxatuz egiten dute lan. Baina hori esker dago, gero da ona. Euskararen aldeko neurriak euskaltzen dira berriro indartu eta bilerak Donostian egiten dira. Julio de Urquijo mintegia sortzen da, zeruko argia, ikastolak, hori dana hemendik abiatzen da, hori ez da Amezketatik abiatzen, hori dana hemen Donostia aldetik abiatzen da. Bersolaritza jantzia ere, Astoriara ekartzea eta gauza hauek hemenko kontu dira. Gero zabaldu dira, beste lekuta, nola ez. Baina Bekera joan aurretik hemen egiten dira. Vitoria Eugenian, Astorian, hor. Ingelesa bihurtu da, ja, garai hontan hizkuntza nagusi mundu mailan, eta baserri giroa erabat galtzen ari da. Nik ezagutu ditut oraindik baserritarrak, garai hortan jaioa bainaiz, eta Aieten, ezagutu ditut, bai Aieten, euskara hutsez egiten zan, Altzan, Añorgan, baserri giroan. Baina hori galtzen ari zan, kastilanuak esate zitzaien, kanpotik zetozenak, hori ja, kastelaniaz datoz, bertan bizitzen gelditzen dira, eta gauza, ja, difuminatzen ari da. Eta ja, bukatzen, bai, bota? Bueno, hau, Donostia garai hortan, turismoa indarrean, eta behitu, kalean, kotxeak ugaritzen hasten dira, eta ikusi ja, denda gehienak beren letreroa dutela, libreria Serban, amuebladora Vitoria, ez dakizer, hau jaku, La Espe, hau Urbieta kalea da, ezagutzen dugu, kotxe hau,
estirudi hemengoa denik diot matrikulagatik frantsesa edo agian ingelesa da. Bueno, pasa. Hau ja ezagutzen dugu. Hemen begiraia jendea arropa libratzen hasten da. Ja batzuk atrebitzen dira hondartzara kamisetarekin joatea. Kamiseta eta galtza motxekin bakarrik. Ikusi hemen, ikuste baituzue, bueno, berdin du. Ohiturak aldatzen nahi dira, eta emakumea ja traje baino egin hasiko dira. Oraindik ez dago bikinirik, oraindik toples gutxiago, baina aldatzen ari da. Gizarte osoa aldatzen ari da, eta alkatea jarritako multak alperri dira. Hemen esate bateako ikusten duzu Eskubira Hotel Kontinentala zana, hau Zubieta kalea deu, ezkerrea Hotel Biarritz, eta hor etxe baju hori garai hartako lonja edo zana, gaur badakizu zer dan. Hotel Orli. Hemen ayuntamentua lege gartxia emana zuen, inguru hontan, etxia gutxienez 5 pisu behar zutela izan. Hartu hotela eta 1, 2, 3, 4, 5 pisu ditu. Hotelak bete du, norma. Aber Biarritzek 1, 2, 3, 4, 5, bai, 5 egintzun, baina gero Levantea egin dio 6. Hau, ez dakit, onartu zioten udaleko funtzionarioek, ala isilpean egintzun, barrua osartu do, txan, baina behira zazu, Orli egindala, inolako legeri gabe. 5 zantopea, Orlik 12. Hor ez dago deskuido ikustu, ez naiz kontuatu pasa indanik, no, ez kontuatuko 5-tik 12 pasata. Beste giro bada, ja udalak zer esaten duen da hemen etortzen dira, etxeak egin behar dizki hau, diru egin behar di hau, asko goierrikoa dira. Bertako jendea da. Eta horiek beste inpuje bat ematen diote eta beste historia bada. Hori bukatzen da eta ja sartzen gara Franco Ilondoko epean. Franco Ilondoko epe horretan demokraziazko aginte markoa horrek barruan sortzen da hemen 79 inguruan estatutua, autonomia, eta horrekin hasten dira euskara indar berritzeko asmoak. Horrekin batea gizartean zerbitzuak eta teknologia parkeak indartzen hasten dira, ja ez dira Lego fabrikak ere hainbat. Eta biztanleak geota gehiago. Eta azken aldian, azkeneko 10-20 urtean, erabateko ugoldea dakizuen bezala. Nahi dena esango deu, baina gero hemendik atea eta jarri belarria, gaztelania da, jaun eta jabe kalean. Euskara biziri dirau, ez da galdu, beste hizkuntza asko eta asko galdu dien bezala, hau ez da galdu. Famili giroan, lagun artean, jai ospakizunetan, festetan, eta langune batzuetan, alde batetik langune tradizional, sagardotegitan, da horrendik euskara biziri dago, geho langune berrietan, argitaletxe, administrazioko lanpostuk, unibertsitateko ikerketa guneak, horietan aurkitu du euskerak momentuz aterpe. Donostia askok euskara ikasi du eskolan, hasieran ikastoletan, gero ikastola publiko, pribatu denetan. De eredua da Donostiako eredu nagusia askogatik. Azkeneko datuak ez ditut begiratu, ni deskonektatuta nago kontu hortatik, azkeneko 10 urtean, enitzateke harrituko momentuntan, 130 D eredua izatea, 20 B eta 10 A, olakon bat. Baina jakina, horrek esan nahi du, euskaraz irakatxe egiten dela. Ez umeek patio ateatakoan euskaraz egiten dutenik. Badaude, ez da momentua oain hitz egitekoa. Ingelesa erabat zabaldu da, baina horrekin batea, kalean hizkuntza asko entzuten dira. Hau, erabat gauza berria da, azken 10 urtekoa. Esaten zu, hau zehotea errusoa, eslaboa dekmeintzat, polakoa, zehote da. Eta beste hori, txinoa, japonesa, koreanoa, hangoa dekba. Holako hizkuntza, zer esanik ez, arabiera, erabat zabaltzen ari da, gizarte multiendiko eta multilinguistiko batean murgiltzen ari gara nahita, ala nahi gabe. Baserri giroa bukatu eginda. Nik ezagutu nuen azken baserritara Bretxara bere zaldikarruan etortzen zana, zehazan garai batean, Antiguon bazan erreka bat, eta han bazan baserri bat,
Maria Sanz, izango zuen garai batean, jabea, Mari Sanz erreka, zan, txantxarreka esate zitzaion hango nagusitea, eta baserreia txantxarreka. Txantxarreka bere zaldikarruan etortze zen bretxara, bere fruta, berdurak eta arrautzak eta saltzea. Noiz arte, gutxi gora bera, 1970 arte. Donostiko baserri moduan bukatu dira. Eta teknologia berrien leher estanda baten aurrean gaude. Gaur egun, joan zaitezke, lasai asko, adarrako punta, eta esan, aizu, maitxu, uste baino gogorrago, aldapau, berandu xeo, iritsiko gea, oendik ez jarri gauza berotzen. Lasai, hitz egiten duzu, adarrako puntatik. Oain dala 30 urte, berrogei, ametsik ez zion egitek. Eta hori gauza txiki bada, interkonexio munduak ja distantzia fisikoa gainditu egin du. Distantzia fisikoa lehen faktore baldintzatzaile nagusi zena, orain ez bakarrik ez da nagusi, baizik, nahi baldin bada, ez da existitzen. Hau da, labur esan da, egin deun alako ibilbidea. Eta orain, badakit gehiagik luzatu naizela, baina galderatxon bateo beste egin nahi bazenute, nik uste bai Iagok eta behar balitz Lionelek erantzungo dizuetela. Bueno, nenda bezi txalobero bat Mikeli, nolako itzalean gari. Azkenean beti bezala gauza asko zituen esateko eta denbora eskas. Baina, bueno, galderarik baldin badago, oantxea momentua. Bueno, ondo esplikatu izkiat gauzak, edo oso aski bitako bat. Eskerrik asko guztioi eta aurreko arte. Bueno, Mikel, nik galdera bat bai, egin nahi nizuke. Beti, harritu inau, bueno, karo, bilintxain euskera, Donostiako euskalki hori, oain, Igeldon, Añorgan, baino, euskalki bezala esan dezakegu galdu dela? Bai, bi eratara galdu da. Euskaldunekin euskeraz egiten dituzten guneak, tabernak, sagardotegia bertakoenak, itxi egin dira, gaur Añorgakoak ez dira, Añorgan biltzen, eta Igeldokoak ere ez gehienak. Beraz, bertakoekin, bertako moduan hitz egiteko okasioak, zirkunstantziak, situazioak galtzen ari dira, eta horrekin batea, ez baduzu bertako euskera egiten, bertako euskeraz dakien batekin, bertako euskera ahultzen ari da. Hori bat, bestetik, seme-alabak eta hiloak euskal eskoletara, ikastoletara eraman ditugu edo D eredukoetara. Hor erakusten den euskara nolakoa dan horrek beste ordu betekoa beharko luke gutxienez, baina garbi dago hor ez dela Donostiako euskalkirik erakusten. Arratsaldeon, doia gabon, datu asko, nola eze bilakaera izan duten, hizkuntzek eta kontatu dituzu, badirudi gertatu direla, gertatu indira, ez da, egun hauetan, egun atzo Bizkarsoro botazkuten telebistan, egun hauetan Donostian ikusi izan dugu, bide batez gaur azken eguna, naiz eta bete den, gertatu dira hizkuntzen aldaketak, baina ez dira, oso asaletik, badiruela gertatu behar zuela, ez da, 1813 ere Donostia errezen, tximista jota orduan, nik ikusi du zer gertatu dan, baina badirudi ala gertatu behar zuela, edo besterik gabe, Donostiarrek ala izan nahi dutelako, ez zutelako, orain bai ikastolak sortu dira momentu batzutan, baina bezetan gogorik ez zutelako bezala galdu ote zen, ez? Eta badakit ez dela horrela, baina horrekin gelditu naiz pixka bat. Ez dakit entzule guztiek iritzi hori atera duten, da ala atera baldin badute,
barkamena eskatzen dut, ez da inolaren ere intentzioa, gauzak zerutik erori direlako dauden bezala pentsatzekoa, ez. Gauzak ez dira gertatzen zerutik erorita, baina gauzek hizkuntza kontuan, eta hortan espezialista direnek argi esaten dute, ez dira unifaktorialak. Honegatik, gertatu da hau, hori oso gutxitan da hizkuntza kontuan egia. Faktore asko dira, elkar alimentatzen dute, eta luzera begira operatzen dute. Hizkuntza aldaketa azkarrak, nun eta sarraskia bat bombakin danak hildata ez dan, hizkuntza aldaketa gizartean azkarrak, bizpahiru belaunalditakoa dira. Hala definituta daude eta hala deskribatuta daude munduan. Lehenago oso zaila da. Aldaketak izaten dira normalean. Aiton-amonak euskaldun dira, gurasoak euskara eta erdera dakite, eta seme-alabak erdera bakarrik egiteute. Hoi da, aldaketa azkarra. Beste aldaketak hoi baino lasaiagoak dira. Jakina, niri gai bat eman zait, ez zait esan, hemen gertatu dana, zergatik gertatu dan esplikatzeko. Hortako, konprenituko zuen bezala, ez non ordu bete, orduta laurden eskatuko, 100 orduko ikastaroa antolatu beharko genuke. Eta 100 ordukua, ordu betea, ni ez naiz kapaz. Galerarik ez ordun. Listo, ja, berandu intzaigu eta etxea guteko momentu izango da. Venga, ba, eskerrik asko. Eskerrik asko.